Bai, hirugarren galdera. Goierri elikadura mailan politikariek, erantzun diazu, parte batean, Goierriko alkateak, enpresa ertainak, handiak, KAF adibidez, kirol taldeak, etorkizunean partaidetza izango dute. Eta dabe galdetu nahi dizut, Mariano Mazzucatok, ekonomilariaren ideiak, sektore publikoak ekonomian haratago joan behar duela eta aktiboki jokatu behar duela merkatuetan. Gogoeta hori, zu nola ikusten duzu? Sektore publikoak parte gehiago hartu behar du merkatuetan? Ulertzeko, intermeditu gehiago egin behar du merkatuan? Bai, aurrenekotik hasiko gehiago. Bai, enpresak nola den tartean, ez? Adibidez, enpresa hori, ez? Bai, interesgarria. Alde batetik, bai esan behar da, Goierri barnetik dinamika bat ere badagoela, hainbat aktorekin, enpresa jendeare bai, eskualdeko eragile desberdinek Aldundiarekin batea, hitzarmen bat dago, non egiten den eskualdearen aldeko apustu bat, eta apustu horren barruan ere kokatzen da landa garapenaren ardatza. Oain gozopaz energia, landa garapena eta oain zaintzaren gaia abordatzea. Eta badago halako borondate bat hitzarmen honen barruan, enpresak ere parte hartzeko ekimenak izan ditzazken finantziazio bideetan. 25% partaidetza aurreikusten da, garapen agentziak kasu honetan Goiekik ere jartzen du, eta gero finantziazio osagarria Aldundia, Jaurlaritzak bilatzen dian iturrietatik, ez? Alde batetik hor badago halako konpromiso bat. Ero elikadura mailarekin zehazki lotuta bai botatzen dela faltan, eta esan dugunen ere jangela kolektiboetan aipatzea, enpresak eduki dezaketen papera binkulanteagoa izatea. Mariana Mazzucatoren ildotik ere komentatu dezun bezala, partizipazio publikoagoa edo enpresen partizipazioa beste alor batzutan ere interesgarria da, responsabilitate sozial hori ere nola eman dezaketen, kooperatiben aldetik eta berez baditu ereduak eskualdean ematen direnak. Interesgarria ikusten duguna da, elikadura mailak ematen digula bide, herrietatik haratago antolaketa bat egitea, herrietatik haratago antolaketak batzutan ere, nire ustez erreztu egiten du eta enpresen partaidetza eta binkulazioa gai hauetan, bisibilidade gehiago ematen diolako, enpake gehiago ematen diolako, eskualez gaindikoa izateak eta elikadura mailan ibili izan duguna hausnarketa ere bada behar dala nekazarien aldeko eta tokiko produktuei diskurso komun bat landua eratzea. Eta horrekin, 11 aktibidade ditugu izan kulturarloan, izan azoka bereziak direla, izan kirol erronkak, mendialdean eta gaina Goierrik horretan asko dauka, eta ze gutxi, barneratzen duen herri funts hauek edo arlo hauetako eragileak gure elikadura maila hauetan, ez? Horregatik komentatu dugunen 3 ardatz manejatzen ari ginela, izan ekoizleak, udalak, edo elikadura katean dauden aktoreak, elikadura katetik aparte dauden beste, aipatzen dituzun, ez? Enpresa edo beste eragile hauek ere, barneratzea oso garrantzitsua ikusten dugu, eta ikusten dugu gaina ekarpen oso zuzena eta handia egin dezaketela, bai sensibilizazio aldetik eta baita gizartea, kontsumitzailea publikoa lehen sektorera gerturatzeko. Horrek giltzarrizko papera bat eduki dezakete. Gero, Mariana Mazzucatoren hildotik, honek ere liburu dezente dauzka, ekonomilaria da, eta bai jartzen du. Elikadura sistema ekonomikoaren barne dauden legetan zailtasuna galtzekoak ditu. Kuestionatzen da hori horrela behar luken, gaur-gaurkoz ezin dezu atea. Elikadura sistema edo elikagaien arlo hori merkatu legetatik. Orduan, hau barneratzeko, ikusten zana zen hori, Europak bere politikan barneratu duna, Aldundiak ere bere egin duna eta metodologia bat sustatzen du, non, partizipazio pribatua eta publikotik ere, nola egin, babesteko tokiko produktuak, gure produktoreak,
eta bueno, elikadura maila esaten den bezala. Ze askotan hitz egiten dugu elikadurataz eta ematen du produktuen komerzializazioaz aigeala hitz egiten, eta ez gea jakietaz hitz egiten nahi, elikatzeaz hitz egiten nahi gea. Eta elikatzeaz hitz egiten dugunean ez da bakarrik materia hagoa sartzen duguna. Gaina oso, filosofikoki antropologia aldetik irakurketa nahiko potentea dauka. Elikatzen gea begiekin, elikatzen gea belarrietatik sartzen zaigunarekin, paisaia bat daukau, identitate bat daukau, ongizate bat ematen digun ingurugiro bat, gastronomia bat, ohitura batzuk, eta hori denak sustraitzen gaitu, eta hori ere elikadura mailako parte dira. Eta konturatu gabe gaude aktore pilo bat, hortan dihardugunak, baina ez geana jabetzen horren parte gerana. Berdin zait, elikadura katean aipatzen ditugun aktore asko ere. Ekonomiaren mundutik hornitzaile bezala hartzen gaituztelako, gu bezero gea, ozuzea nere hornitzaile ez. Eta hor jolasten hasten gea, eta galtzen gea benetan saretze eta euntze lan bat ekarri dezaken iniziatibatan. Hau da, nire etorkizuna pasa daiteke baserritara hornitzaile ikustetik elkar proiektu bat garatzera. Eta hor badaude aktoreak elikadura katean, ez diena jabetzen, o bakarrik ikuspegi merkantilista baten barruan ulertzen dutenak bere burua. Eta harreman komertziala daukagu, baina inork ez du planteatzen kooperatzea, elkarlan bat egitea, ez bakarrik baserritarrekin, baserritarrak, udalak eta enpresak ere badutela herri politikatan beste espazio bat, ez? Gero, bazkaltiarren gaiarekin, eta esaten genunen, ez? Hemen kaf daukau, indar edo irizar bat, anpo gerasko ekarpen handik itxitu baina. Bueno, zentzu horretan dauzkagun enpresak, batzuk jangelak badituzte, bereien zerbitzua badituzte, horiek garatzeko, gaur gaurkoz esango nuke eskala bat ez dagoela. Horniketa lan bat egiteko bereien mailan ez dagoela. Baina bai ikusten genuna garrantzitsua zan identitatea eta erroekin gurea den gai bat dela euskera. Eta euskerarekin lotuta gabiltza maizpideko jangelan. Berez biziola da traslado guzti haue egiten, trakzio lana egiten, eta maizpide 50 eta 80 arteko bazkaltiarrak ditu, jende heldua da, bertakoaren aprezio bat ere badio, bereien euskeraren ezagutza baserritik ere etortzen da, elikatzen da, eta nik uste dut kontraprestazio polita eman daiteke, eta erronkatxoa bezala hori daukagu. Eskerrik asko, Manes, erantzunagatik.